Bueno, eguerdi on danoi, guk laugarren da azken bloke nagusi hontan mai osua okupatu dugu, isa, bai? Azkeneko bloke honi ezinbesteko softwarea herri eta herritar burujabeagoak izateko izena eman diogu, eta zaku hortan gauza asko sartzen dira, edo sartu lehizke, bai? Guk ona bi ikuspuntu diferente ekarri nahi izan deuz, bi ikuspuntu osagarri izan lehizkenak, alde batetikan hemen zuen eskuinaldean Olatz Pérez de Binaspre eta Iñaki Alegriak emango digute akademiaren ikuspuntua softwareari buruz eta hizkuntza teknologiei buruz, burujabetzaren inguruan, eta gero bestaldetikan Paul Gurmendik eta Paul Gurmendiator Tech for Society elkarte edo enpresatik eta Arrate Garziak Ibatuzetikan gobernu ireki eta parte hartze sistemei o parte hartze zuzeneko sistemei buruz hitz egingo digute, bai? Bi ikuspuntu elkarren osagarriak izan daitezkenak. Bueno, oain arteko sistema segita, bai, biali lasai zuen galderak Twitter bidez, nik hemen jasoko ditut, baina gustatzaigu zuen ahotsa entzutea baita ere, bai? Beraz, Twitterra bialtzia ondo dago, baina, bueno, eskua jaso lasai, parte hartu, asmoa da goizean txispa sortzea, arratzaldean txispa horrekin zua pizteko, bai? Eta nire aldetik, besteik ez, Olatz eta Iñaki nahi dezuenean? Bueno, egun non. Luzatu zigutenean proposamena honetaz hitz egiteko, oso gai zabala da, eta Olatzek eta bio, banatu genuen lana, ni pixkat ez dakidanaz hitz egiteko ohituta nagonez, software gintza orokorrean hartu nun eta Olatzek hizkuntza teknologiak. Software gintzan oso gai zabala da, gauza batzuk aipatu dira, eta ni nola ez nekien gaiari nola heldu, bibliografia da jo nun, eta bibliografia horretan oinarrituta Eneko Agirrerekin batera sadean.eusen daukagun blogean kolaborazioa, saiatu nintzen oinarrizko ideia batzuk filosofikoak edo islatzen, eta hor dauzkazue, hainbat ideia daude, segurtasunean esaten dute, pentsatzeko onena da segurtasun fisiko, informatikoa fisikoarekin lotzea, nik irakurri dudanetan, nolabait metafora honena izango litzake burujabetza teknologikoa elikadura burujabetzarekin lotzea. Eta bide hortan, bibliografia horietan, aipatzen da, bizkat paradigma berriak nola ari diren burujabetzatik urrunago eramaten gude arloa. Eta hori aipatzen da dibidez, odei konputazioa. Eta, Stallmanek badu, ematen dizuedan bibliografia, bibliografia gehiagarri dago, eta Stallmanek asko aipatzen du SaaS, informatika dientzat, software da SaaS, edo software zerbitzari gisa, eta Chromebook sartuko litzake, lehen aipatu dana, eta nola gude datuak jaz daude gude zerbitzarietan erasoak eta gauzak gerta daitezke, baina guain gu jartzen ditugu, erresten ditugu, eta enpresa erraldoi horietan jartzen ditugu gude datuak. Eta orduan Stallmanek lotzen du software privatiboa eta SaaS delakoa. Esan gauza bera da, askatasuna galdu egiten direla. Metafora horrez gain, jende guztia adoz dago, burujabetza software librearen bidetik dijoala, eta gero eta gehiago datu libreen bidetik. Paradigma berriekin, big data eta antzeko paradigmekin,
oain nik ez daki zergatik gero eta gehiago erabiltzen da komunikabideetan algoritmoa, algoritmoan eretzako da paradigma tradizionala, baina ikasketa automatikoan eta datuetan oinarritutako programetan algoritmo argi batez dago, algoritmika bai, baina, algoritmo horiek martxan jartzeko datuak behar dira, eta oso importantea da datuak publikoak izatea, edo pribatuak dienean, benetan pribatuak izatea, eta ez batean, ez bestean, korporazio handien eskuetan egotea bakarrik. Eta hor, software librea, lehen galdera batean, Luitxok galdetu, zenbat zentro daude software librea bultzatzeko eta euskera bultzatzeko software gintzan, zero, erantzuna da zero, eta mundu hortan saiatu garenak, eta hori adibidez EHUko informatika fakultatean Kepa Sadasolak eta Jonan Pereira eta nahiko lana egin dute eragin nahian, eta erantzuna momentuz zero da. Euskerarekin gertatzen den bezala, feminismoarekin gertatzen dena, askotan, minoria bat borrokan, eta, halako foro batzu dauzkagu, baina ez gea agintzen dugunok, eta bidudinez ere agintzen dutenak edakartzeko ere almena edo, ez, oso handia daukagu. Orduan proposamena, hemen uste IEB-en hainbat proposamen arrakastatsu izan ditugu 11 edizioetan, sarea euskeraz ibiltzea, nola software gintza, software librearen lehenengo Microsoften nola baita aurkako alako borroka bat planteatu zen, eta bere neurrian arrakasta izan zuen, eni proposatuko nuke hemendik erronka bat ateratzea, eta da, alako software librearen inguruan gune bat sortzea, euskerarekin lotuta zuzenean, baina ez euskerako bakarrik, eta hori urrengo IEB-dako lotuta dago. Eta, bukatzeko nire partea, gehienak edo asko informatikadea zarete, orduan, bibliografia hortan, pizkat asko aipatzen dira, teknika berriak, nolabait, teknika berri horiek, big data eta deep learning eta, nolabait multinazionalentzat eginak dirudite. Beraiek adibidea ikartzen, eta beraiek arrakasta zeintzuk izango duten, horre batean beraiek eragitzen dute. Eta nolabait desazkunde edo eredu horietatik justu beste motornera doaz. Oso ondo lan egiten dute teknika horiek, baina behar dira datu asko eta konputazio ahalmen handia, beraz, lehiakide asko alde batera uzten dira. Eta gero aipatzekoa da, software libre eta datu libreak erabat lotuta daude, garai batean ez, baina gaur egun bai, eta gero ohiko algoritmikan, ni algoritmika deitzen nuen hortan, ohiko hortan oso aurre esatea zegoen programak zer erantzungo zuen. Halako sarrera batekin, halako irtera bat dago. Hauetan ez, hauetan datuetatik ikasten du, eta hori aipatzen dira, hori generoaren aldetik, arrazaren aldetik, gizartean dauden prejuizioiek repikatzen direla edo askotan areagotu egiten direla, simplifikazio edo orokortze baten bitartez. Eta, nahi luzatuko gero. Bizkate hizkuntza teknologitik kokatuko itzalitxoa edo motz-motz, bale? Eta, pixkat kokatzeko, hitz egiten ari geha, gaur egun bizi deun aroa, aro digitala dela. Eta horren definizioa biratzen baigu Wikipedian, hainbat hizkuntzetatik hartu ditut definizioak, nire gustuen arabera, desberdina zielako. Eta,
Gaztelaniazko definizioan, aro digitala definitzen du informazioaren eta komunikazioaren teknologiak baldintzatutako aro bezala. Eta, informazio eta komunikazio horren kokagunean jarri dezakegu edo tresna bezala hizkuntza bera. Zer da gertatzen nahi zaguna, aro digital honekin batera, globalizazioa bete-betean harrapatzen gaitula, eta horrek nahi eta edo nahi gabe hizkuntza erraldoiak eta beraien kulturek irainsten gaituzte, ez? Hala nola, inglesa moduri gardenean edo bestela gaztelaniak ere bai. Orduan, zer gertatzen zaigu, euskera edo hizkuntza txiki bat egun herritarroi, zer gertatzen zaigu. Ni aztertzen egon naiz euskera internetei buruzko datu batzuk, .eusetik hartu ditut, edo umapetik, edo wikipediatik, bai. Euskera nahiko ondo kokatuta dago, aro digital honetan. Ezin dugu konparatu, lehen aipatutako inglesa edo gaztelania batekin, baina konparatzen baldin badegu, estatua duten beste hizkuntza txiki batzuekin ere, konparatzeko modun egon gaitezke. Alde ona eta txarrekin. Orduan, Wikipedian agertzen dira, iaia 300.000 artikulu zeudela pasaren astean, baina galderrek ere aipatu duna, batzuk artikuluak izan daitezke oso motzak edo oso laburrak, ez da oso esanguratsua bakarrik artikulo kopuru hori. Orduan, hizkuntzak berebiziko garrantzia dauka gure komunikazioetan eta gure eguneroko bizitzan. Sustatun astontan edo publikatu duten berrietako bada, oindala urte batzuk mugikorrarekin, teklatuarekin komunikatzen ginen. Orain atzamarrarekin, dena taktila da. Hemendik oso gutxira ahotsakin komunikatuko gea. Orduan, gaur egunean teknologia dagoen egoeran, aztertzen badegu, hizketaren errekonozimendua edo ingleserako edo gaztelenerako oso ondo edo nahiko ondo dabiltza, inglesako oso ondo dabiltza, baina beste hizkuntza batzutara eraman da, ez. Eta horren arrisku handienetako bada, gure egunerokoan mugikorrarekin egingo ditugun elkarrekintza guztik inglesez edo gaztelaniaz ere izatea. Orduan, hizkuntza teknologiak. Zertarako? Hizkuntza teknologia ditzen diegu, hizkuntza ordenagailuari hizkuntza ulertzen laguntzen dioten teknologiei. Igual, zabalduenak edo gehien erabiltzen ditugunak egunerokoan izan daitezke zuzentzaile ortografikoak. Txikikeri bat eman dezake, baina xuxen bezalako zuzentzaile ortografiko batek egin dion ekarpena euskerari ikaragarria da. Normalizazio prozesu horretan ondo idazten lagundu digu. Inpaktoa oso handia da eguneroko horretan. Aldi beran, bilatzaileak, Google erabiltzen dugu, gauzak bilatzeko interneten. Google bilatzaile, Googleek ulertzen du euskeran gauza asko, bentsat lematizatze du edo zerbait egiten du. Baina garrantzitsua da, euskera bezalako hizkuntzentzat, non gramatika hain ezberdina dakan, gramatika eta dana, inglesetik hain ezberdina dakan, baliabidek ere ukitzea. Zuk bilaketa egin bauzu etxe, eta bilatzaileak hitzak bakarrik bilatzen baitu, etxearen deklinabide guztiak ez ditu harrapatuko. Igual gure bilaketarako esanguratsuak izan daitezke. Orduan kontutan hartu behar da hizkuntza bera. Eta, globalizaziotik etorrita, itzulpen automatikoa izan daiteke tresna benetan funtsezkoa. Ez itzultzaile baten lana ordezkatzeko. Gaur egun itzulpen automatikoan bi funtzionalidade ematen zaizkio. Alde batetik dugu funtzio profesionala edo itzultzaile hauei lana errasteko tresna bezala, baina bestetik dago erabiltzaile arruntentzako erabilera izan daitekena, nik ez dakit txinari buruz ezer ere ez. Baina dago testu bat, txineraz dagoena, ulertzen ez detena. Igual itzultzaile automatiko bat esker, ez ditera bat perfektu itzuliko, baina ulertzeko gai izan daiteke zertaz ari da. Ez horretan lagun dezake. Eta horrek ematen dio aukera hizkuntza txiki
agoei esparru bat ere ukitzeko. Zu besteek ulertzeko, ez dezu zertan bakarrik ingelesez idatzi behar. Zuk zure hizkuntzan idatzi ezakezu, ez zuk zure hizkuntzan irakurri ezakezu. Bai? Eta, bueno, hizketakin ja motibatu dute telefonoaren hartu emane. Hau ez gara konstiente, baina Drive-en idazten dugun guztia Google-ena da. Bere korpusak elikatzen nahi geha, doainik. Baina gero, berari ematen diogu, baina igual guk ez diogu berari eman nahi, igual nahi egu irekian ustea. Ez, hausnarketa badaude hor egiteko. Orduan, guretzat bereziki lanean egiteko hiztegiak, korpusak dira testu bilduma erraldoiak. Bueno, erraldeo behira hobeto. Edo ontologiak dira hiztegi bueno, bakizu egienek. Ontologiak erailtzitugu, bale? Eta itzulpen memoriak ere bai, gero ez da indarra handiago hartze dute, hemen aipatzekoa bada, diru publikoz finantzatzen diren ikerketa proiektu asko eta asko, gero ez dituzte publiko, software libre bezala usteko baldintzan jartzen. Adibidez, Eusko Jaurlaritzak dirutza eman zuen itzultzaile automatiko bat garatzeko, enpresa pribatu batek eraman zuen, eta itzultzaile automatiko hori pribatua da. Ezin daiteke eskua sartu, eta diru publikoz finantzatutako itzultzaile bada. Orduan, zer. Eta hizketari begira, oso proiektu interesgarriak daude martxan ointxe momentun, bata Mozillana eta ez da Lionbridgena. Bueno, interesgarria Lionbridgena euskera kontutan hartzen nahi dalako, bilatu ditu 1000 bat hiztun euskaldunak euren hizketa grabatzeko eta ordaindu du, baina datuak gero berarienak dira, ez ditu partekatzen. Taldiz, Mozillak abiatu du proiektu bat hizketa hori grabatzeko, eta irekian gelditzen da, edonork erabili izateko, baina oraindik euskera ez dago proiektuaren baitan. Orduan, bueno, nire partetik hori azpimarratu nahi. Bueno, bai, eskerrik asko Latz eta Iñaki, aurrekoetan bezala, bi aurkezpenak entzungo ditugu, eta ondoren egingo dugu galdera erronda, horrela eztabaida errezago sustatzeko, bai? Biztu behar, bale. Bueno, egunon, Aitxolek esan duen moduan ni Ibatusetik nator, enpresa bat gara, eta batez ere gobernu irekiaren arloan egiten dugu lan. Eta nire helburua gaur izango da, pizka bat hori kokatzea. Jesus bendito. Nora joan da, barkatu. Ez dakit nora joan jene. Bai. Hori. Bueno, hasiko naiz, hasieratik. Nire helburua izango da, pizka bat azaltzea zer den gobernu irekia orokorrean, ezta? Hortxe daude bi definizio, baina esan behar da, 3 ardatz nagusiak daudela gobernu irekiaren esaera edo esan nahian. Alde batetik dago gardentasuna da gaur egun administrazioaren barruan egiten den guztia, datuak babestuz, publikoa izan behar direla, guztion informazioa delako, eta eskubia izango dugulako informazio hori ezagutzeko, ezta? Bestaldetik, parte hartzeko prozesuak sartzen dira hemen gobernu irekiaren kontzeptuan, eta horrekin lortzen da jendearen edo gizartearen nahiak beharrak eta benetazko beharrak edo benetazko beharrei erantzuna ematea administrazioaren politikarekin, edo printzipioz hori da nahi, ezta? Edo zentzua.
Eta, azken finean kontuak emateko eta kontuak emateko prozesuak eta elkarlana sartzen da kontzeptuan ere. Eta horrekin esan nahi du, administrazioaren lana aztertu behar dugula eta aztertzeko eskubidea daukagula eta administrazioa eman behar duela kontuak eman behar dituela zer egin duen, nola kudeatu ditu baliabideak eta zeintzuk dira etekinak, ezta. Eta, hori da pixkat labur bilduz zer den gobernu irekia. Eta zergatik gizartea guztiz aldatu delako azken urteotan eta bere beharrak administrazioarekiko erlazioan edo harremanetan guztiz aldatu delako. Mesfidantza hori dagoelako orentxe korrupzio kasuengatik eta ja ez gara hainbeste fidatzen administrazioaren kudeaketaz. Eta horretan aurrera egin behar dela gobernu irekiaren bidetik. Eta bestaldetik ere ekonomia krisia badauka bere oinarri edo bere arrazoia. Normalean dirua dagoenean, ez dau problemarik gauzak aurrera eramaten dira, planak kudeatzen dira eta proiektuak eta kontratuak ateratzen dira, baina dirua eza dagoenean, gizarteak eskatzen du ondo kudeaketa, ondo kudeatu. Dirua ondo gastatu, efikazia hori eskatzen da eta aldatzen da administrazioaren lana edo. A ber, Jesus, ni ez naiz oso ondo. Zer gertatzen da? Olain, bale. Orain arte edo mende honetan gure parte hartzeko aukerak aldatu dira guztiz. Pasaren mendean, bakarrik hartzen genuen parte hauteskundeetan, laurten behin, eta gero gizarte mugimenduetan ere. Baina gaurreia ez dauka zentzurik, bakarrik bide-horik egotea. Eta eskatzen dugu eta ez dago eztabaidatik horretan, erlazioak eta harremanak aldatu behar direla eta beste modu bat suertatu behar dela administrazioan eta gizartean. Eta horretan sartzen da hiruki hori, transparentzia, partaidetza eta elkarlana eta azken finean kontuak ematea. Eta guretzat gu orain dela ja 10 urte egiten dugu lan gai hauetan eta nabaritu dugu aldaketa oso handia, ezta? Orain dela 5 urte edo teknologiak ez dira erabiltzen ziren gure arloan, baina gaur egun ez dauka zentzurik gardentasunean, parteidetzan eta elkarlanean lan egitea teknologia barik. Gardentasunean, gardentasuna gauzatzeko eta aurrera eramateko administrazioan gardentasun atariak beharrezkoak dira eta ez dau beste modurik horrelako informazioa plazaratzeko, ezin da paperetan publikatu eta etorri udaletxera eta kontsultatu, ez dau zentzurik. Eta parte hartzeko bideetan gauza berbera. Nabaritu dugu azken urteotan guztiz aldatu dela eta parte hartzeko bideak interneten bidez haunditzen dira parte hartzeko baliabideak. Adibidez, orain dela 5 urte edo egiten genuen tailer bat eta tailerretan arratsaldeko 7etan jende guztia ezin da etorri, baina gaueko 10etan egin alduzu zeo zer interneten bidez eta hortik zure ekarpenak egin, ezta? Eta, gainera, ja bukatuko dut,
Baina, ja, gainera, gure kasuan, badukagu 3 lege, edo legearen ikuspuntutik edo marko juridikotik, esan behar dugu, ja, ez dagoela gobernu irekian lan egiteko, ez dago nahia, ez da nahi bat, ez da zinegotzi baten apostu bat, baizik eta behartuta gaude horretan lan egiteko. Gardentasunaren legea, estatuko gardentasunaren legea aprobatu zen 2013an, eta gure kasuan gainera, gure kasuan dinot Euskadin, aprobatu zen ere, pasaren 2016an, Euskadi tokiko erakundeei buruzko legea. Eta horretan agertzen da berez, 6. tituluan gobernu irekia deitzen da. Eta horretan ja, ez dau ezin dugu atxera begiratu. Gardentasuna, publizitate aktiboa, informazio publikoa eta herritarren parte hartzea sartzen dira derrigorrez administrazioaren kudeaketan. Eta Nafarroaren kasuan gauza berbera pausuak eman dira arlo honetan, eta adibidez pasaren urtean herritarren parte hartzea sustatzeko plana suertatu zen, eta horretan gaude gaur egun. Eta nik uste dute, Paulek azalduko dituela tresnak, eta goita. Hola, ez? Bale. Bueno, orduan, Arratek azaldu pixkat kontzeptua, eta nik azkar lau adibide motz emango ditut tresna teknologien inguruan. Bueno, tresna zehatzak baino lehenago, bi biltegi, datu basek, tresnak eta erramentak aurkitzeko. Bata da, nahi duna antzako, participatedb.com, hemen daude 300 bat tresna, adibide, munduan mailakoak, gardentasuna, open datan inguruan, parte hartze prozesuak martxan jartzeko, erramenta teknologikoak, eta beste bat, tools, dcproject.eu, berdin, beste biltegi bat. Eta orduan, hemen dikan ataitut, bi adibide edo eredu zehatz, diala, bata da, aurrekontu parte hartzaileen inguruan, hartu eredu hau, baina bestat hartu nezaken, budgetallocator.com bat tresna bat, budget allocator aurrekontua esleitzea. Hartu eredu hau, hau erabili da, adibidez, Kanadan eta Australian, eta azaltzeko baitare fenomeno global bat dela. Eta adibidez, kasuntan, ezkerrekoan, erabiltzen ari da, erramenta hau, parke baten altzariak parte hartze baten erabakitzeko, eta eskubiko kasuan izango zen, gehien bat ja administrazioaren aurrekontu guztia nolabait erabakitzeko edo simulatzen duen erramenta bat. Erabaki dezakezu, arte, kulturan eta turismoan horren aurrekontua igotzea, mantentzea edo jeistea. Eta zuakazu aurrekontu global bat. Eta horrekin simulazio erabaten aurrekontuan parte hartu dezakezu eta horren igotzearen eta jistaren ondorioa jakin. Eta beste adibide bat ekarri duena, da parte hartze zuzenerako sistema digitalak. Azkenean, parte hartzeko sistemek edo bozketarako sistemek bete behar dute printzipio batzuk, diala anonimo izan behar dula, bozka bakarra izan behar dula, ezin da aldatu emandan bozka hori alda ezina izan behar dula, zentsua bermatu behar dela, zentsua ondo egiten ari den berma hori mantendu behar da, gero izan behar du baita ere prozesua auditablea izan behar du, eta gero azpiegitura teknologikoak seguruak izan behar dira, aurreko atalean hitz egin den moduan. Eta orduan, ez dakit funtzionatuko duen hemen bideoa ekarriet beste adibide bat, enbout. Minutu bateko bideo bat. Gero, aprotxatzen eta adibidez lehen nolatzek komentatzen administrazioak garatzen dituen tresnak sobreldi askean atai behar diala,
Ez dut ikusten. Bai, oi, ez minutu batekoa. Jetxi. Hau, minutu eta mauztekoa, bekoa. Bai. Get your voter code by email or SMS. Bueno, simplemente kode bat, e-maila iristzazu, adibide bada, kode bat iristzazu e-maila, zuk alta eman dezu tresnan, eta orduan, kode hori autentifikazio kode bat sartzea eskatzizu. Eta, bueno, horrekin bozka sistema ezberdinak egin ditzazkezu. Bai, prozeset esateko, hemen gertatzen nahi dana da, digitalki bozkatzeko sistema ez daula sistema finko bat zehaztua. Osa, guk bozka egun batean, mai batera jun, gure bozkakin, gure mai elektoralekin eta guzti hori ez dugu zalantzan jartzen. Teknologian, oain, zehazteke dago, zein dan hortarako sistema egokiena edo guztiok onartzen dugun sistema. Eta orduan hain, sistema asko ateatzen nahi dira. Era ezberdinetako bozka sistemekin, erabili daiteko priorizazio bat egiteko, gauza eta bozkatzeko, eta hemen esatu du, enkriptazio bat egite dula, bidaltze dula, eta gero anonimiatzen dula. Baina hemen beti dagoen asuntoa da, lehen aipatu ditudan printzipioak anonimoa, zentsoa bermatzea, alda ezina, segurua izatea prozesua eta auditablea, guztioi batera egiten duen sistema bat eta guztiok onartzen duen sistema bat, hortan dabiltza teknologia mundun, gaur egun bozka sistemen inguruan. Eta, a ber, nik hemen mugatzen nuen ere italdia, ziko berdin dio. Orduan hori izan, gobernu irekian, dazkagula ardatzez berdinak, datu irekiak, gardentasuna, parte hartzea eta kontu ematea, eta ekarri dizkizuet bi adibide parte hartze prozesuen inguruan eta parte hartze zuzenaren inguruan, digitalki egiten den parte hartzean. Mi esker. Eskerrik asko, Paul, Arrate, Olatz eta Iñakiri. Atzetik aurrea eginda, Paulek parte hartze zuzenerako tresnak eta adibide zehatz batzuk erakutsi dizkigu. Aurretik Arratek gobernu irekiaren oinarriak, ze oinarritan ezartzen den azaldu digu. Eta pixkat memoria freskatzeko, Olatzek gure lekua, hizkuntzen txikien lekua eta interneten eta mundu digitalean gure lekua zein den kontatu digu pixka bat, datu irekietaz hitz egin du. Iñakik kontzeptu bat gaur oraindik hemen entzun gabe negona, desaskundea jarri du mai gainean, aipatu du hola zeharka, baina uste dut importantea dela, eta erronka bat ere software libreren inguruko zentroarena. Guzti horietatik tiraka dozenaka galdera planteatu ditzaket nik, baina nahiago nuke zuek eskua altxa eta zuen interesatik tiraka galdetuko bazen dukete. Beraz, lasai galdetu eta bestela gu hasiko gara hemen gure artean. Oso ondo, Galder? Olatzek bota duen puntu batetik, eta da hori hizkuntzen desagerpena, eta bota duzu ez, mugikorran ja hitzez esan behar badira gauzak, edo daki euskeraz, edo beste hizkuntza batera jo behar dugu, eta hori ez, munduan daudez 6.000-7.000 hizkuntza, hurrengo bi belaunalditan desagertuko dira horietatik 5.000 edo 6.000, eta nola ikusten duzu euskeraz ze gauzak gehiago behar dugu mantentzeko, ez? Ezateko, gu gutxienez gara desagertuko, besteak baina gu ez. Erabili. Baliabideak sortzen ditugu egunero, komentatzen una korpusak oso garrantzitsuak dira, adibidez Wikipedia bat, bera, euskerazko Wikipedia osasuntsu batek ekartzen duna da, euskerarako hizkuntza teknologian ikuspegitik ere gauza potentean edo hobeak egin ahal izatea. Orduan,
gure alorrean behintzat, ointxe ikerketak edo markatzen duna da, gerozta korpus gehiago orduan eta kalitate hobea, eta euskararekin berdina. Orduan, sortzen dugun blogak, sortzen ditugun artikuluak, sortzen dugun guzti hori modu irekian eta atzigarri eta euskeraz jartzen bali maegu, horrek ahalbidetuko ditu beste tresna batzuk sortzea, baita ere euskeran bizi iraute horrientan eragina aukiko duena. Eta aldi berean, niretzat gakoa izango da eleaniztasuna. Lortu beharko dugu euskera inglesera edo gaztelaniara eramateko gai izatea eta alderantziz. Itzulpenak diren bezala edo beste nola baita. Bilaketak ite ditugunean, edozein hizkuntzatan bilatu alizatea, medikuntzara eramaten baldin badegu, gure osasun txostena eraman alizatea edozein hizkuntzatan bizitzera goazen toki horretara. Ez zure medikoarekin euskaraz hitz egiten baizu zure osasun txostena euskara zagon dadila. Edo ingles hitz egiten bazu, inglesez. Modu natural batean, baino euskara kokatu beharko dugu, euskara edo beste edozein hizkuntza txiki, besteen alturan. Ni gehituko nuke komunitatea, ados nago nazio batuek, baino esaten duena, baino gehiago hilko direla, baina baita ere historiatik ikasi behar dugu, eta imprenta asmatu zenean, esaten zen imprenta da esatzen ez ziren hizkuntzak hilko zidela, eta aipatu dituzun 6.000 horietatik asko eta asko ez daude imprentan, baina momentuz daukate bede komunitatea, eta ikustet hemen egiten dugun lan hori ere, oso importantea dela. Eta gero, hizketarena ere, nik uste asko hasiko dela, baina baita ere, hori pizkat neurrizatu behar da. Ni 80etan ikaslei esaten nien, sistema eragiletan, identifikazioa sisteman sartzeko eta esaten nien. Datorren urtetan hizketa bidez identifikatuko gea, eta hamarkada pasatzen dira, eta hor dauzkat apunte zarretan hori, eta momentuz ez, orduan, bilera grabatzea aspaldi dago, lehenengo zintetan eta orain digitalean, baina enpresetan, erakundetan, bilerak egiten direnean, gauzak idazten dira, idaztean ez da bakarrik transkribatzen bileran gertatu dena. Informazioa ordenatu egiten da, lehen Wikipediarekin aipatu dituzun kompetentzia batzuk aplikatzen dira. Eta, importantea da, baina ez da, nik nolabaik konbertso berrien gauza horiekin dena joango da hemendik. Oso ondo, nik badaukat bestaldekoentzat galdera bat iritsi berri, Arrate eta Paul, zein da aurrekontu parte hartzaileen edadura gure herri eta lurralde historikoetan, bai? Tresna horiek benetan erabiltzen dira, ze prozesutan erabiltzen dira, eta hirugarren galdera bate bai, gastuen esleipenaren inguruan baukagu adibiderik, hola emateko moduan? Ni hasiko naiz. Aurrekontu parte hartzailetan, esan behar da, gero eta gehiago, gero eta edapen gehiago daukatela, eta gainera, gero esan daiteke derrigorrezkoak direla. Gaur egun legea 2016tik aurrera, udal guztiek egin behar dute, aurrera eraman behar dute aurrekontu parte hartzaile prozesuak. Eta nik uste dute hainbat modu daudela, eta, guk garatzen ditugu prozesu guztiz desberdinak, baina nire ustez oraindik gaudela momentu pedagogiko batean. Orduan, bidea luzea da ondino. Eta aurrera eramaten dira, baina, ereduaren arabera gauza mamitsuagoak ateratzen dira, eta beste batzueketan bai, baina ezain beste, baina, bide luze bat dela ondino horretan. Bale, nik aurrekontu parte hartzaileen inguruan gauza bat esatearren, adibidez, kanal digitala ez da
gustoko litzak gukeen hainbeste erabiltzen, osea, guk hemen teknologia mundutik gabiltza, guztiok, gaur eta adibidez, prozesu baten parte hartzaileen 10% gorak digitalki egin izan hau zenbaki on bat da. Orduan, hor, ni uste, erronka dakagula. Eta gero, beste galderan beste zati bat zeon, gastuen esleipenen inguruan, hor adibidez, dakau tresna bat, Aragoiko gobernuak ateazuna, aurrekontuak aurkezteko, ikuskatzeko tresna bat. Eta hor, egia da, askotan, administrazioan gehiago erakusten dela aurreikustitako gastua, eta ez benetan esekutatuko gastua. Eta hor, arrazoi ezberdinak egon daitezke, egon daiteke arrazoi erabaki izan dakoa, edo baita izan daiteke arrazoi tekniko bat, batzutan kontabilitate tresnak edo erramintak ez daudelakoain prestatuak, gastu guzti horien trazabilidadea eramateko. Bai egia dela, esleipenan datuak ez diala inbeste ateatzen. Badude, tresna oso interaktiboa, komentatzen izuet Aragoiko gobernuana, osea, interneten bilatzea bezute presupuestos Aragon, hor ateatzen zaizue, baina hor esleipen detaila ez da inbestekoa. Osea, gehiago erakustea aurre ikusitako gastua. Oso ondo, zuen arlotikan etortzeile burura kontu bat, parte hartzeko tresna konkretuak erakutsi dituzu, Paul, baina esango nuke aspaldian beste parte hartzeko bide batzuk ere topatzen ditula jendeak, sare sozialen bitartez. Sare sozialetan ezagunak dira, mugimendu asko, nik sinisten dizut, edo bestelako asko erabiltzen dianak presio egiteko, erabakietan hor bultzatzeko, forzatzeko, parte hartzeko metodo bezala konsideratu daitezke? Zen neurritan? A ber, nuzet, badala, kanal bada. Azken hain barrana da, bai tresna teknologikoetan edo portaletan edo plataformetan sare sozialak existitu dutela kontuan euki, baita ere, tailerra egiten diala eta hori baita ere kontuan eukitzen den bezala. Eta gero, kontuan eukit, baita ere metodologiaren aldetikan, prozesuak diseinatzen dian momentuan, sare sozialak nola uztertuko dian prozesuakin bertan. Kontuan eukitzen baldin bada, lekua dakate beste tresnak bezala. Agian parte hartzeko metoda, baina demokratiko ote den, esan nahi du. Lehen aipatu dituzuen parte hartzeko metodoak tradizionalki ere beste batzuk egon dira, egunkadian iritzi artikulu bat edo eskutitza zuzendariari. Eta Donostian parte hartzeko modu eraginkorrena igual da, Sirimidin lortzea, Donostia igual gutxi izango zaite, baina Diario Baskon, hor lortzen badezu, zer jatzea zure kalean, ez dakiz zer zuait dago oztopo egiten duena, berehala konpontzen da. Eta sare sozialetan, susma dauka, segun zein zaren, eta zenbat jarraitzaile dutzun, igual kasu egiten zuten, baina bestela. Hor nik uste problema da demokratiko tasuna. Abiez, hor, kontzeptualko izango zen herritaren eskaera bat. Adibidez, Change.org instituzional bat, holako zeo zer, nun, azkenan Sirimirin idazten bat, Sirimida ez? Esan dizuna. Horri ez zuk eskaera bat egiten nahi zera, ez daudez erabaki bat ematen. Orduan, horren atzean, tresna digital batzukin, horrek benetan dakan bultza edo laguntza ikuskatu daiteke. Hoi diat, baliabideak edo, martxan jarri behar dian baliabideak. Gauzatxo bat, nik uste dute parte hartzeko, edo parte hartzea baukabez bere korresponsabilidadea, ezta? Eta agian sare sozialak importanteak dira edatzeko, informatzeko eta parte hartzeko ere, baina beste modu edo, ez dakit, representantes eta representatibo, hor dago pizkat eztabaida eta hor nago Iñakirekin ados, noraino da erabilgarria, erabil daiteke, baina dena neurri batekin, ezta?
Bai. Bueno, Edurnek dauka galderatxo bat, Edurne? Pixka bat bi gaiak lotzearren, gaur egun parte hartze herritarrarentzako dauzkagun tresna horietan euskara zenbateraino dago presente eta baldago zerbait egiterik euskara gehiago sustatzeko alderdi horretan. Nik uste hor sustatzeko klabea dogako bat komunikazio aldetik handala, osea nolabait komunikazio euskaraz egitea, nolabait eta sustapen hori euskaraz egitea. Eta gero teknikoki diseinuan, nolabait, prozesuen diseinuan baita ere, euskara dakan lekua eman eta babestu, nolabait. Nik uste hori dela, bidea ez dakit, erantzun dizudan. Gehien bat softwarea, gure ingurune honetan softwarea badago euskeraz, badago software hori euskeraz eukitzerik? Software zehatzik, azkenan hor zuk hartzen batzu nik erakutsituan biltegitan, hor kode askan baldin badaude, testuak itzuli marko dira, ez dakit, Kanadetikan hartzen batzu zerbait edo Australiatikan, ez dakit. Azkenan hizkuntzan nik uste hor inbardana da moldatu behar da gure errealitateara. Azkenan hartzen batzu Australiako tresna bat aldetik hizkuntzatik eta baita ere kulturatik ez da berdina izango. Moldatu behar da software hori. Garrantzitsua izango orduan irekia izatea. Ezinbestekoa eta lehen bideoa moztu danean, bideoekin aratzen dituen esan nahi nun lehen olatzek esan dula administrazioak askotan ordaintzen dituen softwareak ez diala askatzen eta askatu behar diala. Eta bai esan badek, gobernu irekiaren alorrean bai desente askatzen dela, ez hain-haina, gehi askatu beharko zen, baina justo gobernu irekian kontzentziakin zeo zer badago softwareak askatzeko. Errez, beste sektoretan baino errezago da aurkitzea software askeko erramientak eta tresnak. Zuetako beste norbaitek galdera, hildo bereko beste galdera planteatu du, nahiko zirikatzailea, eta irakurri egingo dut. Madrilen dago Decide Madrid, Bartzelonan Decidim Barcelona, eta gurean zer, irekia zabaldu baino mugatzen ari dianean, Google bezalako enpresak erakartzeaz asko hitz egiten da, baina Bartzelonan Moodlek bulego berriak irekiko ditu. Eta hemen, zer? Galdera, usten dut, irekia dala, bai, nola, galdera zirikiatzailea ez detuzte erantzuna zuek. Uste dut publikoan gu baino adituagoa daudela igual baten bat erantzuna ere erantzuten laguntzen bado. Nik uste problema badugula eta da administrazioa adi dela enpresa pribatuetan gauzak usten, gainea garantia adi gabe eta alako proiektuetan ez daude nik uste udal batzuk pizkat saiatzen ari dena, baina eske baliabide gutxidekin gauzak ondo egitea oso zaila. Eta lehen nik aipatu software librea, bai, baina software librea, ni ere esan nahi dut, software librean inguruan nik ikusten dudana da, erabiltzen dela bi gauzetarako. Alde batetik doakoa izateko, eta batzutan lizentziak errespetatu gabe, eta edo bigarrena ni nire proiektu egiten dut, eta software librean prestatzen dut, baina software librean dauden proiektuak hobetzeko edo egokitzeko gude hizkuntza da, gude kultura da edo gude beharneta da, eskerna libre sale dagoela, eta baina orokorrean eta ni ikasleen artean eta ikeslari bezala ere bai aitortu dime. Joera asko gehiago dago, nire proiektua, azken finean, software librearen filosofiaren kontra guzpila behar nahi asmatzea,
Gero zorionez, oain bai ikaskuntzan, liburutegi ona daude, eta hola, eta orduan ez duzu guzpil osoa asmatzen, neumatikoa edo jatzen diozu, ez? Eta orduan ez badago alako software libre, adibidez, bozketa elektronikoan, onartuta dago, egon naiz, pentsatzen nuen igual ostazitze ingo denula, eta irakurtzen, eta onartuta dago software bat erabiliko bada, libre izan behar dela, bestela zermekitua geratzen dira, hori nolabai filosofia ofizial, baina gero egon diren esperientzia gehienetan, enpresa pribatua daude tartean, eta ni geratu nahi zarnaituta, zorionez euskeraz dago Wikipedian artikulu hori baten bat animatzen da, baina historia da frakasoen historia luze bat, gauzak komplikatu egiten diren neurrian, erasoak eta arazoa sortzeko, gero eta handiagoa dira, eta bozketa sistema mendeetan zehar landu dena, ezaugarri asko dauzka, teknologikoki ondo egiteko zaila dira. Bueno, puntu hori ere interesgarria da oso, apuntatu ditugu guztiak, norbaitek saioa amaitzeko, hola utzi ezinezko, galderan bat espadauka baintzat, honemestean utziko dugu, apunte pila bat jaso ditugu, arratzaldean bertatik berta, eta ez horrela distantzian hitz egiteko eta lantzeko aukera eukiko dugu, eta oain hurrengo saioei bidea emango diogu. Eskerrik asko, tortzearen. Arrate, Olatz, Iñaki eta Paul, eta zuei bai.